eta gai aipatu eta honat hautatu duguna Euskaldunen kolore unibertsoa. Gaiak, argitaltzeak, izen horrekin kaderatutako saioa hartu dugu oinarri eta abia puntu. Alegia Euskaldunen kolore unibertsoa du izena Txema Preciadok eta Alfonso Martínez Lizardikoak ondutako saioa, alegia. Argiaz eta koloreen pertzepzioaz aritzeko nahikari horretan 3 lagun konbidatu ditugu, aipatutako liburu honen egileak eta 3. bat ere bai. Horra, segituan nire ezkerrera, eskubitik hasiko naiz, Txema Preciado, irakasle eskolako katedradunak, kolorea herri euskaldun batean tesiaren egilea, 1984an egina. Ezkerrera, pixkatagatago, Alfonso Martínez Lizardikoa, ingeniaritzan doktorea eta filosofoa. Euskal Herriak dituen geruza indigenistak aztertu ditu antropologia filosofikoa eta biologiaren bidez. Eta hemen ondoan ezkerrean berriz Patxiku Perurena, idazlea eta saiogilea. Beste saioen artean, ugarinen artean, koloreak Euskal Usadioan liburuaren egilea. Koldo Michelena saria irabazi zen liburu horrekin. Eta nire honi, Mikel Azormen. Eta hori bezala eta jardunari heldu horretik gure saioaren laguntza. Euskaldunen kolore unibertsoa horixe du gorko gaia, koloreak izanen ditugu izpide, eta hasiera honetan kantari bat dugu lagun, Rogelio Botan, legaztiarra, Kanarias uhartetan dago, eta ekartzen dizkigu handik eta herri indigenen nolaiteko espiritu hori, eta horretik beretik heldu nahi diogu gaurko saioari, esan bezala Txema Preciado, Alfonso Martínez Lizardikoa eta Patxiku Perurena lagunak ondoan bitu dalarik. Herri indigenak liburuan, aipatutako liburuan, Euskaldunen kolore unibertsoa deritze liburuan, azaltzen baita atalau luze zabal jorratua, eta herri indigenak ez eziak. Nometetik hasi behar eta Alfonso hori emango diotik, eta pixkat azal dizaigula ez ezia konzeptua edo zer da berau. Horren inguruan, labur esan da modernitatearen, kakotxe artean, eta herri indigenen artean dagoen elementurik klabena edo oinarrizkoena da pentsamendua garatzeko modernitatea kontzeptuak erabiltzen dituela. Eta herri indigenek konzeptzioak, hain azalduko dituz zer esan nahi duten, eta alde batetik, herri moderno guztietan denboraren konzeptzioa badakagu, denbora esaten da, euskera, baina herri indigenetan adibidez badute konzeptu bakar bat izan beharrean badute naturarekin askoz lotuago konzeptu desberdinek. Orduan agertzen dira konzeptzioa. Por ejemplo, euskaraz badaude denborarekiko, konzeptu abstraktua ez daukagu, denbora latinetik arreta dago, baina badaukagu aldi, garai, aro, arte, goiz, lehen, olako denborarekiko konzeptu desberdin konkretuak. Nik kalkulatu dut, orain dela gutxi, lan bat egindakoan, 50 gorakoa ditugula. Orduan horrek, aparte esaten digute, zuek zehate nahiko atzeratu da, zeren denboraren konzeptzioa duzutela. Hori ez egia. Ez daukagu modernitateak erabiltzen duen konzeptu abstraktua. Orduan hori konzeptzioa nik uste klarea da, eta gero nik beste bat aipatu ezkero, eta horrekin nik uste azteko nahikoa dela, azterketa partzialak adibidez modernitateak analisi erabiltzen du, zientziak eta teknologiak behar dutena, baina herri indigenak pentsamendu sintetikoa dute, alegia holistikoa esaten da, ez holistiko konposoa da, baina globala, alegia jakiteko gauza konkretua zer den testuinguruaren ezagutza izan behar dute. Eta hor garbi dago, euskararen joskeran ere hori ikusten dela, esaldiak bukatu arte, dena izan arte ezin dugula jakinen zuzen elementu bakoitzak zer esan nahi duen testuinguruan. Udariz ez dago, gurea euskalduna herri indigena da, eta bere bintzat euskararen
bere pentsamoldean, edo ez dala, txema edo zatiko. Zuna ikusten dut hori, izan dute, ezate baterako, demagune osagai indigena dituzten herrik oroimena antolatzen duten printzipioa dira koloreak, kolore azari behikera, kolorea hautematean, perspekzioan, koloreen perspekzioan euskalduna herri indigenatzat, bueno, hor, jo duzu edo, zerroga ez da diogu. Bueno, hor, un gustukoan mailak ere, behizu largo dituzela. Alegia, kultura hitz potoloa da, eta alako, gauza homogeneo bit ere nuke, planteatuko edo. Hemen, nik uste lan, beriztu beharko dituzela mailak, eta neurri batean ere nik uste lan hemen gertatzen ohiko izaten dena, alegia. Gaurko mentalitateen nagusiak jartzen dituen erizpideak, nonbait ere lan gureak egin ditugu, baina aldi berean ere baditugu beste sustrato batzuk edo lenguak, herri indigenenak gero. Eta horiekin ere alako konbibentzia, ala moduzko konbibentzia ere ematen dela. Eta nik egin ari entzuen eta zerbait ez dela lortzen behar bezala, baina tira, aria galdu badut zatiko horren arian edo zemaren arian. Bai, nik esango nukene da aztertu gabe dagoela, nik egin duen lan da pixka bat bilketa lan bat, nintzelara batzuk, lehen egin da bazauden lan mordoizka, eta lan horien bilduma gizako bat, herri indigenak eta herri modernoak edo esango nuen nik uste euskarak eta beste herri guztiak ere orain txemak ezaten zuen bezalaxe sustato guztiak bere ganatu dituztela, oso ongi esan dugu kontzukak ziren, aldi ezakitzak eta denbora ere bat akagula, oso polita izango litzake euskarak baldin badu bere alderdi indigena bat, balitake irrekoak edo latinak edo beste herritarrak ere izatea, nik uste falta dena da konparazioa egiteko egin beharko litzake Afrikaldeko herri indigenak kolorea nola erabili dituzten, Ameriketaldeko ez dakiz, maiak edo beste herrialde indigena horiek koloreak nola erabili dituzten, eta baita herri zarrak ere. Esan nahi dizut, atzera joten baldin baga, zumeriaraino ailegatu bitarte, eta prozesu hori falta dela uste dut, nire gaitasuna iristen den zeraino nik egin duen bizketa lan bat, konparazio lan bat egiteko esate baterako ez dakigu, ez dakit, balada zarretan nola erabiltzen zen, nahi frantzesez edo gazteleraz edo kolorea nola erabiltzen da. Ez dago konparazio, konparaketa egiteko ez dago lanik, ez da? Beste herri egiko alegia? Bueno, hor saiontan bintzat badaude alako. Bai, zaitu gara, nik uste, hilo berti jarraituz, badaudela, Euskal Herriak oso bereziak gara alde batetik da, Europako azken, nik esaten dute askotan igual gehiagik izatea da, baina, azkeneko herri indigena, alegia, indoeuropearrak etorri ondoren gelitu den azkeneko herri aurre indoeuropearra. Orduan, alde horretatik, tokatu zaigu, ez da, hobeto dezarago da, gola da, no? Baina, claro, modernoak ere bai, hogeita batgarren mendean gaude, eta, telefono mobilak, eta, txandalak, eta kotxe, hori da, nik uste modernoak erala gaur egun. Baina, nire batzen ez beti, barandean, esaten zuen, eta esaten zuen Euskal Herriak, herri Euskaldunak, oso, berak esaten zuen, konservadorea zela, alegia, konservadorea ez du ezan nahi aldatu ez denik, baizik eta, naiz eta aldatu egin, aurrean zegoen guztia ez duela betirako galtzen. Orduan, poliki-poliki, mitologian, ohituretan, hizkuntzan, mantendu dira geruza, bezala, bizkar, ni zientzietako mundukoa naizenez, bizkar beti gogoratzen naiz, ebatidura geologikoekin, eta, lehizidura bat ematen baldin bada, eta estrato guztiak ikusten dira. Orduan, batzuk baditugu oso erdia aktuak, inkonsiente kolektiboan, edo hizkuntzan erabiltzen ditugunak, baina hor daude. Orduan, ni, zurekin bate, patxikoekin bate egiten du,
hori da aztertu beharko poliki, bueno, hurrengo generazioek egin beharko zuketen lana hori izan ziteke, bizka bat, hartu elementu horiek, semantikoki aztertu, kronologikoki ere bai, eta orduan, bukatzeko, niretzako herri moderno da, aldatu behar da, eten gabe, baina baditugu elementu batzuk hor azpian gordeta, eta hori gain zuzen desberdin egiten gaituena, no? Proiektu partiko gaipatu duen, ani honek, bueno, sintoniari paso eman da gero nahi nuen bizkat aztertu, bueno, berak indakoarekin eta beste batzuk eta izenak ekarriko ditut, eta liburuak azaltzen diren izena dira, bueno, hori izpide ekartzeko asmonen eta ekarriko dugu. Artean, eta gure entzulei, gaurko gaiaren nondik norakoa nolabait azaltzeko, espaita ohikoa ere, beste gauzai buruz ere jarduten dugu, liburutik egarritako inbat pasarte alduko ditut, gizarte beroak, modernoak horrela paratu dituzu ez, ota berriz indigenak, denbora lineana eta zirkularra. Eta bueno, hor bada ere galdera bat, eta nire honek hor liburuan alegia eta ekarri dut eta izpide ekarri dut. Kolorea zari galdera ez dago hizkuntza azpigaraturik ez, diferente sentitzen duten herriak baizik. Uste dut hori, denek onartzen duten hori, agian zuek iruen bai, baina ez da ditu. Bueno, ikusten duena da, berdin arlo hontan, zein beste, bueno, gainen tipoetan ere. Ikuskera diferentziak eta denean ere, normalean, ez daude danako lan maila berean, eta badaude nagusiatenak. Eta normal denez ere, hauetan ere, ikuskera batzuk ere, indartxo bai da, beste datu baino. Eta, orduan balorazio ere badago horretan. Orduan dena denoan gure kasuari helduz, nik uste zolan bonua. Egin behar dena da, pizatoran, geurea ez gain baloratuz ez da gutxiesten ere, jakin edo ezagutu zein izan den, eta gaur egun ere, nola uztartu nagusia den horrekin ere. Tira, zaiz, zertzen badakatzen eta esateko. Ez, ni lenguan pixkarrek alkatuko nuken ez da, nik esan nahi dut igual nire zea bat izango da, nire komplejo bat izango da, behar baldin bada ez, baina nik ikusten dut gure zilburra dira egiten ditugula denak urrezker moduan esan dut, kakao mental pila bat ez da. Lehen esan duena, sistematikoki aztertu behar da, lehen esan duena, espainola, frantzesa, hizkuntza zaharrak, Afrikakoak, eta harremanak egin behar. Hizkuntza horiek ongi ezagutzen dituen jenden artean harremanak egin behar dira. Eta material hori ongi landu eta gero, esango dugu, bueno, euskarak berezitasuna ditu, orain dela ez dakit luizko sustratoko hitza betauzka, beste guztiak hartu ditu latinetik, edo konparazio hori nik egingo nukena behintzat hori da, berrikalkatuko nukena. Nik betzet lehen hau itera behar bezala ulertu. Eta horregatik esaten nuen unibertsitatean dabilanak eta doktore den batek egin beharko dukena iruditzen zait hori ez. Pixka bat ulertzen den baino. Jakintza munduan eta hizkuntzak nik kasik euskera bakarra menteratzen dut ez, eta euskera oso gaizki egiten dut ez. Ordan, hori, interrelazio hori ez, herrien arteko hori eta kulturen arteko hori egin beharko litzakela, bezakit euskal unibertsitateak, edo nork egin beharko luken. Gu abian ginen eta berriz ere izulten geha, partiko bota baitu, unibertsitatean landu beharreko gaia dela, ustut unibertsitatean landu egiten dela, hemen baitugu bai Txema eta bai Alfonso, biak liburuaren egileak, eta ez dago dudarik euskaldunak zuri entzun ondoren ezkera da orduan eta ilegarrezkarrekoak. Ez dago dudarik, ez da, hau da, historiaren barruan eta bilakabidean beste kulturatik ez dago dudarik, ez. Hartu ditugu perspekzioak eta koloren kasuan ere alaxi dela, ez. Euskaldunok kolorerik gabeak, ote, gero aterako ditugu alako gauza, badaude beti ere galdera zuzagunak, nun dago berdea eta beste, baina hoize, Euskalduna kolorearen arrastorik gabekoa dote gara, hor dago galdera, ez da nire honek asmatuta, zentzu hortan galdu da zerbait,
Bueno, nik nire izio nago. Horrek ez duzan nahi guztiok adako denik. Ez da hori horretarako ere. Bueno, nik alde indigenista, aztertu izan dut, eta, bueno, jarraitzen nahi nik aztertzen, eta, bueno, ikuspuntu horretatik, kristal horretatik ikusiko dute arazoa. Bueno, lehen batiko komentatutako beste herriekin konparaketa egin dela hori herri gortzua da. Liburuan konkretuki agertzen dira bat. Pixa bat hori da zarrea baino ez. Edo gehiago sistematikoki egin beharko litzeke lana dela uste dut. Baina beste herriak aztertzen direnean herri indigenak eta indigenismoa ere definitu beharko litzake ere bai, hor liburuan igual gai izango litzake, zogar indigenistak zein egin agertzea. Baina, bueno, demagun, hor badagoela sustrato bat, mundu tradizionalean indigenista dela, eta, bueno, beste indigenak aztertzean ikusten da, askotan iztegi kolorea ez daukatela. Alegia, kolorea noski ematen dutela, kolorea noski zeitate egiten dituztela, den beharkizunen arabera, eta batzuk gutxi erabiltzen dituzte, beste batzuk gehiago, eta beste batzuk batez. Adibidez, hor badago, nik azotan paradigmatikoa den Pemmons indiarren hor mazinako oianetan bizi direnak, mundu berde utxean bizi dira, eta berde ez dut erabiltzen, ez da normalean kolorik, iztegi kolorik ez daukate. Haiek erabiltzen dituzte beste kategoria, beste konzepzio desberdinak, gogorra, latza, leuna, sakon, horako elementua definituko bere ingurunea. Haiek ez dut erabili, beste batzuk bai, beste batzuk kolore iztegia dute, hauek ez. Baina oso ondo ezagutzen dute eta berizten dute bere ingurunea. Orduan, hori nik uste aspaldinik izan dugun arazoa dela, pentsatzea kolore iztegirik ez dugulako, kolorearen inguruko sensibilidaderik ez dagoela. Hori ez da horrela. Eta hori gero eta gehiago ikusten nahi Euskal Herrian, eta bueno, nik uste igual etxemak eta atxikuni baino gehiago esategi badaukatela, adibidez, hitz asko ditugula, koloren inguruan egon daitezkenak, baina kolore izen ez daukatenak. Adibidez, urdina, hori da testuda bat. Alegia, gai batean, dirudienez, testu inguru neolitikoan edo nekazaritzan, nik beti komentatzen dute, Arano aldean nolan nabilienez, horren harri urdineta dago, eta toki askotan dago, eta dira marmolezko harriak, baina ez dira zuriak, nahaztuak, beta beltzekin. Hori, nahaztua den kolore horri ditzen dute urdin. Osea, esan nahi dute, urdin izara ditzen dute, baina ez dute kolorea adirazen interesatzen ez daielako. Ez dutela behar. Hori da. Eta horrekin beste batzekin, orduan ikuste igual, beste bi invitatu den aukera izan daitekela, gorria, beste momentan etatuko dugu, gorriak badu politemia nik patxikuren liburua ikuste irakurrita, eta ez da gita, amairu edo amabost semantika desberdin agertzen den gorriaren barnean. Kolore ez direnak. Horiek ikusiko ditugu, eta pixkat, denbora badoa, denbora aldia, eta, baina betari badugu, esateko horik ere, betari badugu eta, jonen gira, arlo, eta justu izenak gareko ditut, Tiarrez Larzabal, Koldo Michelena, Kiardegi, Sarena India, Nikola Zurmendi, eta Patxiku Peirena, beste, eta txemar izango diot orain, edo galdetuko diozu zenki, ze egiti duzu, edo duzu koloreari buruz idazlek egindako lanaz, edo zute horrek eta zure, saio honetarako oinen ekarpenak eta baliatu dituzu, edo gero ikusiko dugun zure egonaldi hartan, aramaion egonaldi hartatik dena jasotzen duen, ez egiti duzu, zentzortan. Nik ustotalan gai hau zenbaitek ikutu duela, baina aldi berean ere esango nuke horan ikutu horiek edo begirada horiek ez direla izan horan ikuspuntu beretik eginak zen. Orduan, zentzu horretan, ni gai hau lan ikertzen hasi nintzen duen ere, aurkitzen nintzen halako ekarpen hauek ere, eta osotasunen ere izango nuke interesgarria direla, urbilketa gisa, batzuk jarra debal interesgarriagoak edo samurragoak edo zein honetan, beste batzuk igual tarte handiago bat igual eman da holan eta interpretazioari. Baina, nik egin baita ere, faltaz ematen duen ere, beste mota bateko ere ekarpenak. Zerrako
bueno, pues non baita lan datu guztiak ez baitira baliokideak, halako sistematizazio bat ere ikusten duen olan beharrezkoa. Orduan, oro har, nik esan nuke, niretzat ere lagungarriak izan direla, nola ez, bueno, guzti hauen ekarpenak, batzuk kutsunagoak, besteak baino, baina tira, oro har, lako alerena esatera golan oso guztoka dakat, bere, bueno, oso laburra da, baina oso manutxua, nire ustez, oso guztoko hartutakoa da, ezin, txilarre gehiago, itxizarek egin bat igual lan, estrukturatuko lingüistikotik ego labiotuta, edo beran kezkak, beran, eskuntza eta pentsakera eta hiltorretiko lan abietuta, ez da hitzo lan, edo patiko berak edo lan pizatu lan, ezakerak eta literatura mundutik ere hartutakoak, dana ragatzen ez dut lan, euren balioa, eta nik ez dena direla ere osagarri. Ez da litzeko liburu hau, hor aipatzen behitituz izen horiek, liburuak ebaiek egin horiek mentarteko partiko dugularik egindakoak hor daude. Eta, izan daiteke mugaztak izango tenuken, agian goroari begira, beti ere kolorearen gainean ikertzen edo guntzan lanean segitzeko modua. Esparrotan eta kantu bat ez duen ondoren segituko dugu, ikusiko ditugu kolore horien ezaugarri batzuk eta horrela. Badago zer eginik esan duzut, ez, badago zer eginik. Bai, universitatean dihardutenen artean eta idazle horrela, literatur gintzen adibideen arteko jarduna beharko litzake. Dudarik gabe, egin dudarik gabe, nik esan dut pintzela da batzuk, horrek pixka bat aurretik bilduta zauden horien sistematizazio moduko bat egin du txona preziagok, baina beti azalduko liake gauza berriak, ez da? Beste gauza bat, pixka bat honek aipatu duna ez, nola esateko koloren gamma bat edo nola sortzen da koloren izena, gorri izena nola sortzen da, etimologialdetik ez da, edo badugu hitz bat esateko Bizkaialdean dara izan dena beilegi. Zeri, esan nahi zut, nire naiz herri indigenatan, ez da, koloren izen hori nola sortzen da, ez da, konparazio lan hori egiteko ere, gorri nondi sortu da, zuri, etimologialdetik eta, gauz zila bat egin dituzte, aztertu dituzte, lehenago esan duen, kolorearen, nola bat izateko, nomenklaturari nola sortu den pixka bat ikusteko, ez da. Horretarako ere, lehen esan duan bezala, azterketa sistematiko bat egin dara dago herrien artean, ez da. Gure berezitasuna, kolorein gama, Grezia edo kultura greko latinotik sortzen zaiguna aurrekoa landuna baldin bada, hori berritrezkoa da, eta asilado dagoen lan bat dagoela esan honukenik ez da. Kasu bat zulementzako lan nahiko nabaria da pixoan horren jatorria, eta nik uste lan berizeta bat egin beharko lehenetela, aldotiko lan hitz zaharrak edo betiko horiek eta bero berriak numeto lan maili gutik hartutako horiek eta. Baina behar bat ere igual gorri eta zuri eta beltz eta horiek pizkolan albogan hau zitare lan, ekatuako lan bilegi edo, ustote lan behitzatu lan niko lan entzunakatu lan nahiko berri. Hori dela beilegi, alegia hor legi bezala, azken zinean lan horri legi edo, beilegi, nunbeko lan erreazateko lan kolore baka edo, lakeza. Ez que, claro, nik horri entzun izan dut hori, garai bateko mendideiak gorranetzak edo Pirineikoak hori izanako beilegi hori zela. Ez que justu hori esan nahi dut, ez da? Beilegi hori gelditzen da, kolorea animalidatei lotuta dagoelako, ez? Edo oreinak igual izan ezake baita ere, kolorearekin zerrikusia hori esan nahi dut. Igual beste herri batzutan, igual kolorea igual zuaitzei lotua dago, ez nahi dut, kolorearen izena edo izenaren sorrera zarina. Baina ez dut oso agintera jarri dela, eta neronek ere, zartxu bat ere ustuzi egin duala aldezarek ere, numet ere, garri dago, kolore izen gilinen jatorria zein den, eta baita ere, badago, eta erabili garruntan ere, egola erabiltzen dago, intxaurra edo urrak edo gaztaina, baina badaude batzuk egan bezero lan, gaztain kolorearen nunbaiko lan abakon dago zitazionak erabiltzen da. Eta hori da besterik gabe, marroi. Azken zian marroi eta, galizismo berantzerra da, erderaz ere nunbaiko lan, lengo pardo hori horrezkatzea etorritakoa, eta hor dago, eta
hitz askoren jatorria, zer zango dugu eroan, arroza kolorea, edo zer zango dugu ere, oran, laranja, edo, Hori gozo moderno tira, horregatik ez zen, ni hainet zarreta. Bai. Bueno, guzi dut eta piztu da, une bat egintzate, bueno, ez da eta hola, ez bai edo bai ez, eta hori interesgarria da, hartzeko bat egin dugu, beti ere, gure zulen belarria gozatu aldera, eta aipatro dugun kantari beraren hautik, gaztelaniaz, Noche de lápices, eta hor ere koloreak baitu izpide eta horra. Rogelio Botanz jatorriz legazpiarra eta azpaldiko partez Kanario gogatetan bizi dena. Edo Rogelio Botanz hemen ditut nire solazkideak, gure solazkideak kontu kontari, piztu dela gaia eta ez genuke hola otzean edo oztutzen edo ozten utzi behar. Patiko plazaratu du mailan gainean beti ere unibertsitatetik gehiago egin behar hori, uztartu beharra, beti ere beste kulturetan dauden ikuspegiak edo kolorekiko perspekzio horiek eta aldeztu beharra. Bueno, baren prestatuta, baina adierazi diguzu, badirela erantzun gabeko galdera asko, ez? Ni hori prestatuta animario ekartu zer horrek gaztigatu diguzu. Nola nahi ere, zer azpimarratuko zenuke egin den horretatik euskal hiztegian. Badago azpimarratzeri, edo nolari beste modu bat esan da, txuria eta beltzaren ondoren gorria ote da euskaldunen kolorea. Hori izan da. Bueno, dut behar duzu, zuria eta beltzaren ondoren ote dator gorria, nik horrekin nahiko nik zalantzan ipiniko nego hori. Zagit gorria izan lehitek zuria miazarragoa, edo beltzare bai. Horregi buruzko datu hori nik ez dut irakurri bintzat igual norbatik egin izango dut. Nik izango nuke beltza eta zuria baino lehenagokoa dela argia, eta nena aipatu horren digezu baitatu, eta argia eta itzalaren kontu. Hori bai dela nik uste hizkuntza guztietan funtsezkoa nitakoa dela, ez? Bueno, hor hitz pila bat zaturik ezke, baina nik izango nuke labur bizuz bi argitasuna eta itzalaren kontu hori, ez? Edo argia eta iluna, ez? Hori egongo lehiatzeke nola bat izateko koloren funtzean edo oinarrian edo erroan horiek nola erabili diren kontzeptu horiek herri zahar guztietan aztertzea oso interesgarria izango litzake. Beltza bera, zekit, igual ni behar baldin bada, zekit, belar hitzak zengo du, beltzarekin, igual beltzaren maziz hori igual izpilda batetan, igual dago gordeta, ez? Hori filologoen edo etimologoen lana izango litzateke baita ere. Eta oso lan eristakorra da, ez? Zuri hitza bera ez egin ondita, horren ez da, ni badakitu gorriak jarri duzu beltzaren eta zurien ondotik, gorriak eta zuriak berak baditu mila esan nahi euskal usarion, esate baterako, nola zengo nuke nik, falsoa adierazteko, barra erabili izan du euskaldunak, aipamen bat egiteagatik. Eta gorria eta beltza elkarren ganik urbila gote dira, beltzak ikusiko ditu eta gorriak ere edo... Bueno, bai, hori azepzioetako bat elkarren urbilan daudena, ez? Bueno, moralean beti alderdi zuria da, alderdi ona nola bai esateko, eta alderdi txarra beti gorriak eta... Gutxerrak ere bada zuria, ez? Hori da, ez? Moral aldetik. Baina gorria ditu esan nahi pila bat, eta alde batetik zintasuna, ez? Eta hau, horregatik esaten dut konparazio lan hori, ez egin inguruko izkuntzen igual berdin gertatzen da, ez? Baina zuria da pixka bat azalekoa eta jarra zintasuna, gorria da diazun ez baterako. Gorria da sofrimendua, eza, miseria gorrian, goze gorrian, negu gorrian, badu hori. Eta horiek izan da, barkatu moztea, hola kalko egin da, itzulpen egin da, gorria, rojo, eta guz, eta hola, baina azken finean, bai euskaldunentzat eta baita ondoko hizkuntzak erabili dituztenentzat, adira berbera izan da, eta gorria eta
eta rojo esatea ez uste gauza berbera esango dutenik, alegia badagola horre mundua edo ingurua ulertzeko, hautenuatzeko eta bizitzeko modu berezi bat, ez? Ez dago horre txulpenik, ez dago egiten. Notako subjetivismo kultura da uste dut, Pixka tenik horriaren inguruan, benetan impresionatu nauen hitza izan da. Zeren dirudienez, adibidez, ni paleolitoaren garaian pixka bat aspektua neandertalak, baina gero kromañonak ere, espaldianik, adibidez, leizeak, margotzeakoan, hor Lasko eta Altamiran da, berak normalean erabiltzen dituzten koloriak eta Afrikan ere bai, dira zurila, beltza eta gorria. Bueno, guk momentu honetan izen horien ematen dizkiogun material horiek. Baina, haiek margoteakoan badirudi, kolore gorria, nik pertsemaekin, liburu prestatzen desentetzen dugu, kolorearen konzeptua nahiko modernua da. Garai hartan, segurazki, kolorea ikusi bai, baina kolorearen konzeptua ez behar izan. Orduan, badirudi, hortik mitologian politia da, hori, konparatuz, euskal mitologian agertzen da, mariren, kobazulen inguruan, salgorri, leigorri, zengorri hor, goten zirela, zaindari moduan. Badirudi, mitologian ikusita, gorri hori sakratuarekin lotura gehiago duela koloreekin baino, edari gabe. Ikusten gaina askotan, zaldi gorriek margotu ondoren beltza direla. Orduan, hor ikusti dira politia da, da puntu bat bakarrik, zeren gero, inberko genuke hori handikonea, semantika guztiak nola txastatu diren eta nola mantendu izan ditugu, Baina, bukatzeko, nik uste, garbi dagoelan ezako, garbi edo, industrian bidez, posibilitateak duen hipotesia da, jakitea gorriren kasuan adibidez, garai batean, espresio liturgikoa edo sakratu izatea, beste batzekin batera, odolarekin, mila hauzekin batera, eta, gero, mendez edo, mila urteak pasata, zentzu semantika desberdinak hartu ditu, guztiak gorri ditugu, eta hor egun, gainera kolorea ezatzen dugu. Kolorearen izena gorriarekin lotuta igual da oso modernoa. Horrek ez dezen nahi, aintzinakoek kolori ikusten ez dutenik, bezik eta, zitzaren, ikusten toponimean, bukatzen dute. Toponimean, adibidez, askotan, hasi nahiz, pixka, toponimean zalea da gainera, etimologiak eta oso zalea da, eta baina toki askotan aizgorri ezten du, por ejemplo, aizgorri mendietan. Aizgorri zer da, peña, hutsa, soila, edo sakatua, zer eman, marien kobazulo asko daude. Orduan, dudat, esaten zaizizu. Orduan, zuziezuna, nezako garbi dago kolorearen, guk momentotan akagun kolore, gorria, bere beste kolorea, baina beste batzen da, gorria da beste sensazio bat, edo beste balore konpartitua, edo... Kontrapuntu txiki bat egiteko ez, lotu duzu margoa, kobazuloetako margo irudi horien kolorea eta mitologian azaltzen dena. Eta hipotesi izela botatzen dut ez, esate baterako gorria kultura greko-latinoan gaizki ikusiago, moral bezala, esan nahi zut, gorriarekin beti gaiztotasunari lotua dago, mari, zezengorri, beigorri, lasai izan diteke kultura greko-latino baten kontzeptzioatik egiten den hori, gaiztotasun hori, eta igual ez du ezer ikusirik kobazuretako gorri horrekin, ez egitu bezten den. Horgan, nik ere hipotesi modua esaten dut orduan, estratoriek askotan horregatik izan nahi nuen mitologiko gauzak erabiltzen ditugu, mitologi munduan azaltzen dira, baina izan dituzte oso berriak. Esate baterako txemari ikatzen zuen gaztain kolorea. Gaztain kolorea niretzako gaztaino. Esan nahi dut? Eta gaztain datorren kolorea. Esan nahi dut oso berria da. Orduan, horregatik esaten duen azterketa serioa egin behar dela eta estratoriek nola erabiltzen ditugun ez. Niri iduritzen zait, naiz barandiaren itxasotakoak, hemengo mitologiko gauz asko oso berriak dira. Esango nuke kultura greko-latinoaren edo kristauren ondorekoak dira. Eta ari garela kakao mental pila batzuk egiten ez. Eta hori esaten dut, zazik euskaldun utza naizela eta baserrian jaiotako menditar bat naizela ez. Bueno, hori berria berri eta
kakao edo gogo edo buru kakaoa hola nazteko gehiago buruatu zait eta hasi gara kultura modernoak eta indigeniztekin eta hola eta galdera egitea ea kultura modernoek koloreekiko terminorik sortzen duen. Ez da baterako, esaten dugu, jode, ke marron. Eta batzuta jode hau marroia sartu ditutena. Orduan, hori pixka, nahiko nuke olakarri beti ere gauzak hain teknikotan ibili gabe, ez perspekti duzio horrekiko. Hori berria dela edo... Bueno, gauz batzuko lan dira, holan gaur goizekoak. Hori, adibidez. Nik eta iteran, hori nik ere, igual, entzun izan dut ere, joder, onde bat, roten medio eta, igual garai baten edo JR, edo gure garaiko dituan ikusita dakagun alegia. Orduan, koloreak nik uste duen denak gauza interesgarria eta uste dut olan, heldu diogula ere olan mamiari. Kolorea bera ere, nik uste dut olan nahiko asmakizun berria edo nahiko berria dela. Eta kontuz, honekin, ez dut esan nahi olan juntzen mendekoa edo gutxinez, amazigarren mendian ere badakabo horren aztarnarik. Landutxioak berak ere, beran iztegien ere, propio jatzen du kolore izan. Orduan, baina alata gutxiz ere nik usteko lan kolorea, herritarri galdetuta, ere mura junda, nik uste prinsipioan kolore entzuten dutenean propio lotzen dutela kolore artifizial horiekin, ezagore horiekin. Aztu bera, pixkat, gaitxe zamarren lehen honek hiru kolore ezatu ditu, zuria, beltza eta gorria kobatuetan gehien azaltzen direnak, ez da zen. Eta justu behin kolori guzti itzaldi bat ematen nintzela, Aranaldek, Jose Maria Aranaldek esan izan ziren, kolore batzik horiek, beltza, gorria eta zuria, gu kolore bezala ditzen ditunak, Euskaldu maten zatzeko, ez kolore izan. Kolorinak edo beste guztia koloretakoa, ez? Baina zuria, beltza eta gorria, ez dira kolore. Koloreria beste rosita eta gizerra. Dena deman, eta, horiek ziren azken ziren ere horan eskuragarrienak ziren pigmentoak edo tintatzariak eta gero gorri izaten dugu, baina gorri horren ere semantiko horretan ere sartuko dirateke, amaika motatako gorri, okreak eta marroizkak eta baterak. Baina, egon ere, harin izpizkatu zen honan, koloreak eta koloreak izatu lan, alako modernidade horrekin ere lotuta edo. Eta non bain nik ustetu lan, eta propio ustetu lan ere idatzitan ere jartzen duela, kolore horiek, non bait ere, aurretik ere, gorri, beltz eta zuri eta baita urdin ere eta alakoak eta erabili izan direla, eta beste esanai batzuen artean kolorea ere adierazi dute edo adierazten dute. Eta, alako bilakaera historikoen ere, gaur egun nagusitu izan dira. Ordu, gorriaren kasua aipatu duzu eta uste begiristako dela. Oraindik ere, gaur egun ere, gorratzen ditugu handak ezapideetan, gorritarekin alde kromatikoari eusten ez diotenak. Eta aizkorri dena, igual izan daiteke bat, baina baita ere holan ameka dakaguna, zaberna horretan saltu, ume gorri beteta bagota, eta giza horretakoak edo etxea gorri geratu, eta gorria, edo baita iztu gorria, nekorri nahi zinen, baita ere holan, ezendako holan txuria, eta txuria ere, gero holan simbolismoarekin ere sartu gara pizkatolan eta esateko holan igual zerrean eta nik uste dut holan propio jarri eta mendebaldeko mentalitatean behar bat igual txuriak badu alako alde positibo eta nagusitasunez positibotasun hori azazten batu ere, nik uste dut ezkeraz ere kontrakoa jartzen dela. Araia, elezuriko pertsona eta langile zuri, eta giza horretakoak edo mando zuria eta holan, gana tira holan, alperkeria edo ere falso eta holan. Pertsona zuria dena, horrek izerdi zuria botako du, ganan adibide pilo bat egeko dugu, zuritasun horrekin botuta. Baina edo gare, ez dut lan, mamina erat izatu lan, hemengo euskaldunak ere, gauzak azteman egin dituela eta gauzak adierazterakoan ere, kolorearen behar handirik ere ez duela izan. Nola bete zateko, nik uste lan gauzak ezaugarritzeko eta amaika baliabide eukiduela eta gauza edo kasu
zenbaitetan ere, igual kolorea izateko ere beharra. Baina gutxi batzuetan besterik ez. Eta nik uste denboraren poderioz eta beste, kulturerako eraginez, jundela ere, adira kromatikoa ere gaientzen. Baina, niretzat, zalantzizkirik ez dago ere horan, gara igual paradigmatik esanetik igual urdina, gaur egun urdina, eta hemen Donostian bertan ere urdina duen adira kromatiko hori, eta esan nuke kromatiko bakarra, gauza nahiko berria dela, eta jatorrik ere, ez duela horrekoik izan. Eta beste adira batzuk, eta ez da berako, landutxi hori nizteien ere, urdinik agertzen denean, agertzen da, kano, hiri urdina, arkoa urdintzea eta hori dena, eta pardo, eta azul adiera, eta agertzen. Bai ordea, azul gauza azul. Horako zera jaten. Azul koza, gauza azul, edo horako zerbait. Baina urdun itarako ez du golan azul adiera jartzen. Nik horregatik ere, uste lan horako, historian zera, gauza gero gaztatu behar dela diakronikoki eta sinkronikoki ere. Eta, bilakara historikoen ere gauzak ulertu egiten direla. Eta zentzorgan diotolan, ustotolan, prinsipioan kolorea, zuk zekerea jarratutako horrein ere, nahiko, berria eta hori. Are gehiago, adibide, zune bat igual ipitzearen, nik bakarritarri ere entzun izan diet ere, kolorea, en fin, ez dute oso guztoko gaia, hori nuen bukaerako eta justu minutu batzu ditugu eta barkatu mozteet horrela, Aramaion izan dako esperientzia horretaz gauda, zuzen horrek bildu zenuen, edo osatu zenuen liburu bat, edo zure tesia, kolori berri kolorea herri euskaldun batean, tesiaren egilea zara, Aramaion justo horregatik diozu, baina hikiko harremanetan ere, pizkat uzkurra jaltzen ziren gaiarekiko, bai. Principios gaiak berak ez du aparteko lana zarik egiten, haientzat eta holan interesgarria, asko gustagarria izango litzateke igual lan batzeiko lan ganaudaren inguruan edo lurrak edo nolako ondatu edo noiz jaso edo noiz eren edo alako eta kolorea ordea holan garrantzi gutxiko gaitzak jotzen zuten, baita andrazkoen gauza zatere. Eta zentu horretan olan kolorea. Kolorea izatutakoan, horrekin, adira moderno horrekin ere lotzen zuten. Hau da, gauzaki artifizial horiek dituzten, omen dituzten kolore horiekin. Baina, bizitunengan ematen diren nabardurak eta ze horiek eta, haban edoan aplikatzen zituzten eta orduan badaude ere, erabilera propio batzuk animalientako. Eta hitz potolo batzuk ere badaude, gorri, zuri, beltz eta horiek da, balio dutenak ere, besteak beste ere, bizidunengan edo gauza horiek edo ezaugarritzeko eta. Baina horiek gain ere, erabiltzen dituzte, nola ez, beilegi, belegisi, nabar, eta arre, eta horren gizakoak. Nabar eta nabardur ez dugu. Nabarritza ustut oso berria dela baita ere, zentzu kromatikoan, Bai. Oso berria dela zentzu kromatikoan erabilera. Este principio nabarritza ere aplika... Zeba, nabaria, erdezango duna, resaltatzen dena pixka zentzu horretan erabilera, eta orain beharrak, edo zona ditut, eskala kromatiko kanpotik etorri zaigun horretara sartu beharrak egin ditu, sartu urdina azularen inguruan, nabarra, baina nik uste duan, bakarretarri egoan, nik uste duan, ez guletzen duzela, eta definizio bat ezkaterakoan ere esaten zela, kolore biko animalia edo, eta kolore bikoa denean egoan, hiri nabarra, hori da propio, eta hiri nabarra zan, gorri eta beltza, horako arraxa duna edo horako gisa horretakoa, igual katu zenbaitek ere agertzen zuen itxurak, eta esan detolan kolore propio bat. Ez dakituzu ja bukatu beharrean gaudela, parin bat minutu horrela gelditzen zaigula, antza denez eta gire denez, gai ez da nola nahikoa, eta, gure aldetik, edo nire aldetik nintzat, gure entzule
bueno, koloreari buruzko zerbait gehiago edo ezartzea izan da, nire asmoa, eta, tira, ez dakit, gauza asko delitzen dira, eta kolore dago kionea zure zion momentunen bat hor, zainera, berdez esaten du zuen, edo berdean inguruan dauden usteak ustelako tegiren, bueno, nik nola abokatu behar dugun betarik edo astirik ez dugulako txemak ikarritakoa izango dut agurtzeko, horrela irako diot. Ez berezkorik ez badago euskaldunek behar izan dutelako da. Horretan, hiruak bat zatozte, patxiko ados, ez dugu, beharra bidazteko, hori kontua. Beharren arabera sortu dira ere iztegiak edo izan. Bai, eta koloren gama bera, nik uste sortu dela, kolore izentzat hartzen ditugun adjetiborik leheno 1000 gauzetarako erabili dira, eta orain, kanpotik sartu zigun eskala kromatiko horretan, jokatzen saiatzen gara. Jokatzeko, berdearekin eta batzuk, ez edokin kolorekin. Bueno, itzoiekin agurtuko zaituztet, guztorazko ere, bai txema, bai asensori eta bai patxiko eskerrak gurekin izan zaretelako eta beste batean, sintonia jarriko dugu, beste batean ikusiko geran esperantzan, sintonia jarri eta datoren azteari begira jarriko dela.